www.radiogorgia.info. Batu gara Iruñeko udaletxe plazan Galder eta Aitor Gazte Arabarrei elkartasuna adierazteko. Otsailaren larun bata sei honetan Euskal Herriko 11 txokotan batu gara Euskal Gazteria bertze herri mugimenduko jendearekin batera eta Euskal Jendartearekin batera adierazteko Audientzia Nazionalak aurrera eramaten ari duen prozesu honen bidegabekeria. Argi dago Euskal Gazteriaren aurkako eraso hau ez da lehengoa eta ez da azkena izanen ere. Eta bueno, guk argi dugu halako prozesuen aurrean geratzen zaiguna dela elkartasuna eta borrokan jarraitzea bertzerik ez. Euskal Gazteria aurrera! Euskal Gazteria aurrera!